Gaurkoan kamera aurrean Jon Elizalde dugu gurekin, eta datozen minutuetan zehar Elika izeneko proiektu bat ezagutuko dugu. Beraz, horretarako lehenik eta behin Jon konta iguzu. Nolatan erabaki zen Elika izeneko proiektu honekin hastea? Bueno, ni neu eta nere bazkidea den Iñaki Amiano, beti nolabai gaztetatik nahiko kontzientziatuta egondu gara elikadurarekin, eta elikadurak egunerokotasunean eta batez ere gure osasunean daukan garrantziaz, ez? Orduan, hortik abiatuta, hainbat gauza ikusi, probatu, eta erabaki genuen duela 13 urte, erabaki genuen Elika Foods proiektua martxan jartzea. Orduan, Indiako ayurveda medikuntzako ardatz hartuta, hango produktuak eta hango elikagaiak. Hori da, duela 13 urte hasitako proiektua da, hemen hasitakoa, Hondarribian, baina hemendik mundu osora zabaldu dena, hain zan ere, zuen produktuak mundu osoan zehar saltzen dituzutelako, ez da? Bai, gu, zera negozioak, enpresak eta zera guztiak bezala, txikitasunetatik hazten dira, eta, gure zorionerako, gure produktuak gutxinaka denbora honetan, pixkat ezagutaratzi ditugu, eta pixkat geografikoki, egia zen, zabaldu da asko, eta, gaur egun esan dezakegu, Europaz gain, adibidez Mexikon edo Txinan ere sartu garela, ez? Eta alde horretatik oso pozik gaude. Hori da, berez, superelikagaiekin loturiko proiektua da, ez dakit mundu horretan konpetentzia handirik dagoen, edo handitasun horretan tartetxoren bat aurkitzea eta produktuak kokatzea erresa ote den. Nik uste gaur egun errasa gauza gutxi daude errazak, ez? Kompetentzia handia da, naiz eta kontziente gara, jakin badakigu, mundu hau ez dela, ez dakit beste, esan dezagun, moda edo jantzien mundu denoi ajola zaiguna edo zein esparrutan zabalduta dagoena. Superfoods, elikagaiak deritzonak, jende askok, gehienak, nik uste ez dute ezagutzen. Orduan, gure mikromundu horretan ezagunak bihurtu gara, eta lortu dugu, zuk aipatu duzun bezala, gure lekutxoa egitea. Horixe da, hain zuzen ere, ondo aipatu duzun moduan, egunean naturalak diren produktuak horiekin lan egiten duzutela, ez? Gainera gaur egun horrelako produktoi, hau da, jatorri naturala duten produktuen kontsumoari lehentasuna ematen zaie, edo pixka bat gizartean horren kontsumoa normalizatu dagoela, eta gero eta gehiago jotzen dugula horrelako produktuetara, ez da? Nik uste dut, zorionez, gizartean gero eta kontzienteago garela, lehen aipatzen nuen bezala, gure gorputzan sartzen dugunaren importantzia horretaz, ez? Eta gero eta gehiago begiratzen dugu, hori jatorri naturala duten produktuak, gero kalifikazio batzuk organikoa dien, edo ez, veganoentzako onak diren ala ez, eta alde horretatik, ona da, azkenean gure osasunean eragina daukate gorputzean sartzen duguna, ez? Horixe da, hain zuzen ere, aipatzen zenuena, ez? Elikadura mota gero osasunean ere islatzen da, beraz, zuek ere horretan lan egiten duzu, ez? Gizartea kontzientziatzen nolako garrantzia duen horrelako produktuak kontsumitzeak, ez? Hori da, azkenean demostratuta dago, adibidez, elikadurak daukala zegin handian gero izaten ditugun edo izango ditugun gaixotasunetan, ez? Hori lotura hori zuzena da, orduan, guk aportatzen duguna, gu dakartzagun produktuak dira nolabait elikadura arrunta osatzeko gehigarriak, ez? Eta, askotan gure gorputza behar dituen nutrienteak eta
eta gauza on guztiak ezin ditugu hartu eguneroko elikagaietatik, orduan batzutan behar ditugu, guk adibidez, fabrikatze ditugun gehigarri horiek, ez? Eta orduan, guk horretan laguntzen dugu. Horixe da, orain urtarrilan gaude, urtarrilan beti urte hasierarekin helburuetako bat izaten da, hori gorputza gehiago zaintzea, gure ongia izatearen alde begiratzea, ez? Eta askotan horrek lotura du gure ohiturekin eta ohitura osasungarriekin hori aurrera eramatea, ez? Azkenean imaginatzen dut ere zuek hau nabarituko duzuela, ez? Edo produktuen salmentan ez dakit nolabait islatzen ote den. Dudari gabe urtarria izaten da urteko hilabeterik onena. Azkenean, asmo honez betetako hilabetea delako eta denok, gabonak ondoren, hainbat gehiegik eritan sartu gea eta urtarria izaten da ona eta gure produktua dudari gabe horretan laguntzen dute. Eta zuen produktuetan zentratuz, aipatu dezakegu, lehenik eta behin, baduzuela elikagai osagarriak diren produktu batzuk. Aipatu iguzu produktu hauek, askotariko pertsonentzako osagarriak izan daitezkela, ez da? Hori da, labur-labur esan da, daukagu gure produktu, atera genuen lehenengo produktua, moringa izenekoa. Eta moringa izan da, zuhaitz bat, Indian daukana jatorria, eta hori izan liteke multivitaminiko antzeko zerbait, eguneko naturala, eta gu tablet edo konprimidotan fabrikatzen duguna. Gero daukagu Trifala izeneko beste produktu bat, asko saltzen dena, eta hori horrek egiten duna da pixka lagundu komunera joateko zailtasuna duten pertsonei. Gero daukagu Garcinia cambogia, da landare bat, Indian jatorria daukana, hori ere konprimidotan, eta hori erabiltzen da gehien bat, dietak eta pixkat argaldu nahi duten pertsonek, ez? Gero, antiinflamatorio natural onena den kurkuma piperinakin daukagu, gero vitamina C, gehigarri oso fuertea, oso potentea den amla, amalaki izeneko beste fruitu bat, da beste superfood bat. Eta bukatzeko, orain azkeneko urtetan oso ondo komerzializatzen den Andrographis paniculata izeneko beste landare bat, ura gure sistema immunea indartzeko balio du. Orduan, zoritxarrez pandemia pasatu dugu eta jendea gero eta kontzientago dago, zenbat eta indartsuago izan norberaren sistema immunea, gero gaixotasun horrei aurre egiteko, tresna potenteagoa ditugula, ez? Gero aipatu dezakegu ere, azalaren zainketara bideratutako beste produktu lerro bat duzuela ere, ez da? Guk esan bezala duela 13 urte superfoods deritzenakin hasi ginen, eta gero gehitu genuen aurpegi krema lerro bat. Eta hor dauzkagu betiko azido hialuronikoak, eta azken finean aurpegia zaintzeko produktuak, ez? Beauty line edo zera deitzen dana, ez? Primeran, eta azkenik aipatu behar dugu, azkeneko berrikuntzetako bat, hori kirolarientzat bideratuta dagoen produktu berritzaile bat dela. Konta iguzu, zertan datza berrikuntza honek? Hirugarren urratsa hau guk azkenean 3 arlotan egiten dugu lan egun, eta azkena sortzen, Elikafutzek sortu duen azkena, da, kirol munduan, kirol mundurako produktuak ekoizten. Lehenengo produktu hau, duela hilabete pare bat atera da, gu oso pozik gaude produktu honekin, ze pentsatzen dugulako, nolabait kirol munduan utxune bat zegoela, eta utxune hori nolabait estaltzeko dator produktu hau, ez? Produktu hau existitzen zen, hainbat formatutan, azkenean ez da, alde horretatik ez da berrikuntza, zer dira, gatz mineralak eta elektrolitoak, D vitamina gehituta, eta ura hainbat formatutan existitzen zen, hautsan, kapsulatan, eta baina, ikusi genuen,
hainbat kirol praktikatzeko, batez ere korrika, running deitzen dena, korrika egiteko eta txirrindulan ibiltzeko, existitzen ziren formatuak ez zirela egokienak, ez? Edo behintzat hor zer hobetu bazegoela. Aipatzekoa da ere, produktu hau guztiak komertzializatu aurretik zuek proba egiten duzuela, ez? Eta zuek zuen buruan probatzen dituzela, hauek dituzten onurak ikusteko, ez da? Hori da, guk azkenean dauzkagun gaur egun ekoizten ditugun produktu guztiak guk aurretik probatu ditugu eta gehienak etorri dira guk ikusi dugunean nolabaiteko beharra edo nahia bazegoela gure artean, ez? Eta horrek eraginda, azkenean erabakitzen moringakin ala izan zen, gu hasi ginen moringa kontsumitzen duela 20 urte, eta gero, ikusita moringa hemen lortzeko zailtasunak zeudela, erabaki genuen, Indian bertan ekoizten hastea eta hemen Europan merkaturatzea. Eta orain kirol munduan lehenengo urratsetan gabiltzan honetan, gauza bera, kirolaria garen ez ere, konturatu gara, hor zegoela nolabaiteko hutsune bat, produktu honetan, gehien bat formatuan, ze guk gure gatz mineral eta elektrolitoen kapsulak blister formatuan atera ditugu, eta hor ikusi genuelako zegoela hutsune hori. Orduan, edo beharra, edo nahiak eraginda, horrek bultzatzen gaitu produktuak ateratzea, ez? Hori da, beharretik sortu dira proiektu hauek guztiak, ez dakit etorkizunera begira, da proiektu berriren batean pentsatzen ari zareten, edo berria izan daitekeen produkturen batean jada lanean ari zareten. Nik uste mundu honetan, industria honetan, etengabe aurrera mugitu behar duzula, bestela, bestiak oso azkar joaten dire, gu azkenean enpresa txikia gea, eta enpresa handiak gogor lan egiten dute, eta gu beti egon behar dugu pixkat esna. Alde horretatik, aipatu behar da, kirolarientzako beste produktu ja martxan daukagula, kreatina aminoazidoarekin, eta horre ere nolabait formatuan izango du berrikuntza gehien bat, hau azkenean ikusi dugu formatuan ere hutsune bat dagoela, eta hau sobretan aterako dugu, hemendik hilabete bat edo bira, ez? Eta asmoa daukagu horretan jarraitzeko dudarik gabe. Eta interesa duten guztientzat, non eskuratu daitezkeen zuen produktuak? Gure produktuak gehien bat, Ayurveda Superfoods deritzena, parafarmazitan eta belardendatan. Gero bai kremak baita parafarmazitan eta belardendatan, eta kirol munduari begirako produktuak, gatzak kasu hontan, kirol dendatan gaur egun, eta baita ere sartzen ari da farmazitan, farmazi arruntetan, ez? Eta gero nola ez, e-commerce deritzona, gure webgunean, gero oso ezaguna diren beste e-commerce webgunetan ere salgai daude, orduan, hori da pixkat erosteko aukera ematen dituen bideak, ez? Horixe da, hemendik, entzule guztiak gomendatzen ditugu, Elika proiektua ezagutzera, eta pixka bat, zuen proiektu guztia ogertutik edo sakonago ezagutzera, beraz, mila esker Jon, eta zorte hon hemendik aurrera garatzen dituzen proiektuetan. Mila esker zuei aukera emategatik.